Egunon guztioi, gaur nahiko eskidetza programaren 2021-2023 edizio berriaren baitan antolatutako 3. hitzaldia entzuteko aukera izango dugu. Beti esaten dut, baina benetan eskerrik asko lehenik eta behin hor egoteagatik, antolatzen ditugun prestakuntza saioetan parte hartzeagatik. Guretzat garrantzitsua da irakasleak hauetan parte hartzea, berdintasunaren balioak transmititzeko ezinbesteko eragileak zaretelako. Behar zaituztegu berdintasunaren balioak zabaltzeko irakasleen artean. Irakasleak, familiak, komunikabideak, erakundeak denok egin behar dugu bat, errespetuzko eta berdintasunezko mezuak barnera ditzaten. Eskerrik asko beraz, gaur saio hau jarraitzen ari zareten irakasle, berritzegunetako aholkulari eta hezkuntzako ikuskariei baita ere. Ondo dakizue nahikoren helburua dela neska eta mutil gazteekin errespetua, berdintasuna eta indarkeriaren kontrako jarrerak sustatzea eta orain arteko esperientziak erakusten digu eraginkorra dela, emaitzak ematen dituela, programatik igarotako neska mutilengan aldaketak eta hobekuntzak nabarmentzen direla euren harremanetan eta elkarren arteko errespetuan. Esker bereziak gaurkoan Jokin Azpiazuri emango digun hitzaldiagatik, ikasle mutilak eta berdintasunerako heziketa, segatik eta zertarako, hausnarketa eta irizpideak. Emakundetik oso garrantzitsua iruditzen zaigu gizonekin lan egitea, kasu honetan gizon izateko bidean dauden mutilekin. Argi daukagu berdintasuna lortzeko gizonen ekarpena behar dugula. Konbentzimendu horrekin bultzatu du emakundek azken 15 urteetan gizonduz programa. Honen bitartez, gizondu sortu zenean, bere helburua izan zen berdintasunaren alde eta emakumeen indarkeriaren aurka sensibilizatutako eta inplikatutako gizonen kopurua handitzea. Honekin batera, gizondu zen bitartez, prestakuntza ere bultzatzen ari gara gizonen prestakuntza berdintasunean. Ume direnetik ikasi behar dute mutilek badagoela beste modu bat gizon izateko eta modu horrek berdintasuna eta bestearen errespetua dituela ardatz. Beraz, eskerrik asko Jokin gaia ona ekartzeagatik. Mila esker. Egunon, ongetorri Jokin. Ongetorria guztioi, irakasle hezkuntzako saila eta interesa aurkeztu zuen guztioi. Aizean naiz, ezagutzen dugu ja elkar nahiko programaren ardura duen emakunden eta Izaskunek aurkezpena egin duen bezala, nik partekatuko dizuet beti bezala metodologiari buruz nola egingo dugun. Badakizue, hitzaldia eta gero beti uzten dugula tartetxo bat galderak egiteko. Baina ez duzu zertan itxaron behar tartetxo horri galderak botatzeko. Ezik eta hor justu azpikaldean daukazue galderak eta erantzunen botoi bat eta hor joan zaitezkete Jokinen hitzaldiaren dozein unetan botatzen galderak eta ni gero amaieran partekatuko dizkiot guztiak. Jokin aurkeztuko dizuet zuzenean. Horren aurkezpena, Jokin Azpiazu Carballo, soziologoa da eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da bera. Bere masterreko amaierako lana egin zuenean, maskulinitatearen inguru ikerketa lerroa garatu egin zuen. Atentzio berezia eskainiz gizonek feminismoarekin duten harreman horri. 2017an argitaratu zuen maskulinidades y feminismo liburua, izen ematean partekatu genizuen, hauze da, eta oso gomendatzen dizuet berezik irakurtzea. Eta horrekin batera, genero indarkeriaren eta inguruko lana garatu du ere, hala nola unibertsitate esparruan gertatzen diren indarkeria sexualen ingurukoa. Horrekin mandio aukera Europa mailako bi proiektuetan parte hartzea, eta ere Europako hainbat hirietan, ikerlari ezberdinekin saretzeko aukera. Proiektuok hezkuntza munduan egiteko esku hartzea ikerketa ebaluatzarekin konbinatu egin dute. Aldez aurretik 2015etik LGTB subjektibotasunei buruzko ikerketan ere jardun egin da, bereziki bere doktorego tesiarekin lotuta. Tesiak atentzio berezia eskaini die alderdi metodologikoekin, analizi situazionalaren proposamena moldatuz eta erabiliz. Ez zuzen ere ikerketa metodologia feministekin loturik.
Jokin 2011-tik ikerketa metodologia feministen disziplinerako mintegiko kidea da. Horretatik, hemen dagoen bezala, beste kongresu jardunaldi ikastaro askotan parte hartzen du. Eta publikazioei dagokionez, aipatu dizuet beraren liburua, baina baditu beste batzuk, para nola otras formas de desaprender, investigación feminista en tiempos de violencia, resistencias y de colonialidad. Eta baita indarkeria sexualak unibertsitatean aurre egiteko prestakuntza da. Eta baditu beste hainbat artikulu, baino bidaltzen dizuegunean, beraien laburpena edo estekat jartzen dugunean esteka egunean, partekatuko ditugu horiek ere bai. Eta besterik gabe Jokin, pasatzen dizut hitza. Ea, pues tira, ireki dut mikrofonoa, espero dut entzuten zaidala, eta espero dut nagusiki ez bazait entzuten berbaitek abisatuko nagoela, baina badirudi dena primeran da bilera. Beraz... Ondo entzuten da, Jokin, bai. Oso ondo izea, hori, abiatuko naiz gaurko hitzaldiarekin, eta tira, lehenengo kontua, eskerrak ematea, programa honetan parte hartzeko aukera emateagatik, eta zuekin saio hau konpartitzeko aukera izateagatik, beraz, eskerrak aizeari, zaindu izanagatik denbora guzti honetan aurrera tatzera mezuak trukatuz eta baita Fernandori eta beste arduradunei, eta izaskuni ere bai mila esker egindako sarreragatik. Beraz, abiatuko naiz, egin dut aurkezpen txikitxo bat, espero dut funtzionatuko duela, lehen probatu dugunean bazebien, beraz ez du zertan ez ibili. Egin dut aurkezpen txikitxo bat, baina egia esan ez dakit horren beste zuentzako den edo niretzako batzutan aria ez galtzeko erabiltzen ditut gauza hauek, ez orduan, abiatuko naiz, bestela liatzen naiz azalpen periferikoetan. Tira, ikasle mutilak eta berdintasunerako heziketa zergaitik eta zertarako hausnarketa eta irizpideak jarri diogu izenburua asunto honi. Betiko bezala izenburuak jartzen dira momentu batean, edapena egiterakoan, eta gero gaiari bueltak ematen ari zarenean eta pentsatzen duzu agian beste izenbururen bat jarri beharko geniokela, baina euskalo. Saiatuko naiz hortik lotzen, ez? Hor utzi dizuet portadan iruditxo bat, non dago Wall-E estiloko irudi bat, ez? Ez dakit, jarraituko dugu hitzaldiarekin eta gero ikusiko dugu, metafora egokia gelditu zaidan, baina, susmoa badaukat, hor eskuntza den batiburri horretan Wall-Eren bila ibiltzen garela batzutan onerako, besteatutan txarrerako, eta azkenengo minutuan buratu zitzaidan irudi hona zela, ez dakit, por cierto, niko lehenik ez dut topatu irudian, baina, hor dago. Bale, ibilbidea zera izango da, 3 azpi atal edo sortu ditugu edo 3 ideia nagusitatik pasatuko gara. Lehenengoa izango da maskulinitatea gure egungo gizartean, apur bat kokapen orokorrago bat egingo dut hor, maskulinitateari nola begiratu eta zer den eta nola ulertzen dudan azaltzeko. Noski, ulertzen duzu hemendik aurrera oso begirada propio pertsonala ematen ari naizela, esan nahi dut, apur bat kolektiboan eta beste kide eta ikerketako kide, baina bereziki militantziako kide askorekin konpartitutako hausnarketetatik abiatzen da, baina azken finean nire ikuspegi eta iritzi propioak eskainiko dizkizuet, horrek esan nahi du, zuek segurazki begirada oso ezberdinak eduki ditzakezuela, eta, printzipioz eskertuko nizueke gero konpartitu alizatea ere bai zertan uste duzuen zaudetela ados, edo beste erabatetara ikusten duzuen, abardurak, xetasunak, edo enmendakin totalak nahi duzuen. Beraz, hemendik aurrera hor kokatzen naiz, nire ikuspegia bat eta propioa da, eta beste asko daude, eta espero dezagun hortik osatzen dugula ikuspegi zabalago bat, ez. Beraz, esan bezala, lehenago maskulinitateak kokatuko ditut egungo gizarteetako, testu inguruan, eta, saiatuko naiz apur bat hori lantzen, bigarrenez, apur bat maskulinitatean inguruko lanketa nola egiten dugun, eta horrek zenolako eraginak eduki ditzaken, sortu ditzaken, saiatuko naiz mahai gainean jartzen, apur bat, Izaskunek lehen aipatu du, fruituak ematen dituela eta egindako, egiten diren proiektu, programa eta lanketetatik ateratzen direla gauza positiboak, eta, nik agian, aterako dut hortik ere bai, ze arrisku irekitzen zaizkigun, edo segunetan nola lantzen ditugun gauza horiek, zeri egin beharko diogun aurre momenturen batean, agian, ez?
Eta azkenez, ikasle mutilekin lanketa bat egiteko ikuspuntu eta irizpideak landuko ditut oso era generalean, bale? Beraz, abiatu baino lehenago oso importantea iruditzen zait, 3 abisu bezala botatzea, bale? Lehenengoa da nor naizen ni, ez? Ni zertan aritu naizen, eta, bueno, apur bat, haizeak ere esplikatu duen bezala, nire ibilbidea soziologiari lotuta dago, nire ibilbidea ikerketa soziologikora bideratua izan da azkenengo urteetan, eta oso lotua baita ere, gai feministekin eta bestelako gai batzukin eta sexualitatearekin eta ikerketa egitearekin. Horrek esan nahi du, muga batzuk dauzkadala oso garbiak, gai honi buruz jarduterako orduan, bai? Muga batzuk dauzkadala, esan nahi dut, suposatzen dut, abantaila batzuk ere baditu dela, baina muga batzuk ere badauzkat. Eta haietako bat da nahiko garbia, eta hau eskibatu beharko duzu segurazki hitzaldian zehar, nire abstrakzio maila izango da, bai? Begirada soziologiko batetik hitz egingo dut denbora guztian, segurazki, momentu batzutan areago ikuspegi filosofiko batzuk ere planteatuko ditut, eta beraz, hau hitz egin genuen hasieran ere haizearekin eta gonbidapena jaso genuenean, nik ezin dut oso ikuspegi aplikatutik hitz egin hezkuntzaren munduan nola aplikatu behar den hau, nola egin behar den bestea. Nik planteatuko izkizu edana dira fondoko eztabaida batzuk, nire ustez importanteak diran ikuspegi batzuk, eta begirada orokorrago edo abstraktuago batetik hitz egingo dut. Segurazki hori izango da, hitzaldian zehar topatuko duzuen batzuentzako muga izango da, beste batzuentzako izango da agian gustoko auskalo, baina printzipioz abiatu nahi nuke hori nahiko garbi utziz, ez? Bigarrena da, hezkuntza munduari dagokion zera bat, ez? Ohar txiki bat, eta nik irakaslea naiz, nire lotura bakarra hezkuntza munduarekin da irakaslea izatea, eta ez da gutxi. Irakaslea naiz unibertsitatean, orduan, zuen testu ingurua, hitzaldian zuten ari zareten on testu ingurua, segurazki oso ezberdina izango da, eta segurazki ohituta egongo zarete honelako hausnarketak egitera zuen esparruan, bai? Orduan, nik maskulinitatean inguruan eta gizonen eta feminismoaren inguruan egin ditudan hausnarketak ez dira hezkuntza munduan bideratu, naiz eta badauzkadan nire ideiak eta nire susmoak, hain zuzen ere, irakaskuntza lanean egiten dudalako, pasatzen dudalako astea, baina ez dut nire hausnarketa horra bideratu. Esan dako bezala nire hausnarketa nahiko zabalagoa da, ez dator pedagogiatik, edo ez doa pedagogiara ere, eta nonbaiten kokatzekotan nire hausnarketa gehiago joan da maskulinitatean eta feminismoaren arteko harreman hortan, apur bat, mugimendu sozialen, herri mugimenduen parte hartze politiko eta sozialaren ikuspegitik. Orduan, hemen dago hirugarren ohartapena, bai, itzulpen ariketa bat egin barko duzue, itzulpen ariketa bat egin barko dugu, segurazki nik hitz egiten dudana edo planteatzen dudana alde batetik zuen terreno zehatzera eramateko eta beste alde batetik zehatzago egiteko, konkretatzeko edo aplikatuago egiteko nik proposatzen dizkizu da gauza. Beraz, hori, hiru ideia hauek, ez, lehenengoa abstrakzio maila altuago batetik abiatuko naizela eta espero dut helduko garela konkretatzera zuen ekarpenen bidez ere bai, bigarrena, segurazki, aipatuko ditudan ideia asko ez direla zuzenean eta zehazki lotzen hezkuntzaren esparruarekin, eta hirugarrena beraz, bai bi gauza hauek ekiditeko, nolabait, itzulpen ariketa bat egin beharko dugula, bai? Baina tira, ekin diezaiogun asuntoari eta guazen ikustera, bai? Maskulinitateak gure egungo gizartean, maskulinitatez ez egiten dugu, baina lehenengo galdera argi eta garbi da maskulinitatea zen maskulinitate, zer da maskulinitatea, zer da hitz egiten dugu maskulinitatea hitz egiten dugunean, bai? Konturatuko zait, ona begiratuko hemen txuleta apur bat zabalagoa daukadalako, bai? Ez nago planteatzen hau eztabaida filosofiko zabal bat bezala, ez nago planteatzen bakarrik nola ulertzen dugun generoa, edo zer pentsatzen dugun generoa dela, edo nola eragiten duen, ez dakit entretenimentu forma bezala, edo eztabaida teoriko bezala.
planteatzen dudanean zer pentsatzen dugun maskulinitateaz, edo zer ulertzen dugun generoaz, planteatzen duta uste dudalako erabateko eragina daukala gure interbentzio gaitasunean. Alegia, segun eta nola definitzen dugun genero sistema bat zer den, eta segun eta horren barruan nola definitzen dugun maskulinitatea eta feminitatea zer diren, era batera edo bestera bideratuko dugu gure interbentzioa hezkuntza esparruan edo beste esparru sozial batzutan, bai? Hor, garrantzitsua da, nire ustez, tendentzia murriztatzaile batzuk edo redukzionista batzuk alboratzea, bai? Hor oso klabea izango da nire ustez, gauza batzuk, tira, hori, beste alde batera uztea eta ez planteatzea generoa izango balitz, nolabait, hemen jarri ditut hiru zera, ez? Ekidin beharreko hiru bihurgune, ez? Lehenengoa da individualizazioa, horrekin lotuta psikologizazioa eta hirugarrena da moralizazioa, bai? Orduan, maskulinitateaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu posizio sozial batez, ez? Nolabait, gure gizarteak gaur egun gizarte antolatzaile bezala eta antolatzaile ekonomiko bezala hautatzen duen sistema batez, genero sistema bitarraz, ez? Alde batetik jaiotzan mutilak eta neskak banatzen dituena eta gero hortik eraikitzen dituena gizonak eta emakumeak, eta hori ez da banaketa neutro bat, horrek ez da besterik gabe kasualitate bat, hori gizarte antolatzaile bat da, bai? Gizarte antolatzaile bat dela esaten dugunen, esaten dugu bizitza ekonomikoa antolatzen dela horren gainean, alegia, generoaren araberako lan banaketa bat dagoela eta generoaren araberako lan banaketa horri esker, adibidez, gaur egun dugun sistema ekonomikoa sostengatzen da. Komila guztien artean sostengatzen da. Bai? Aldi berean, antolatzaile politikoa da, espazio batzuk jartzen ditu batzuen esku eta beste batzuen esku ez horren beste, oztopa jartzen ditu pertsona batzuek boterera gerturatu daitezen eta errestasun guztiak beste batzuk boterean mantendu daitezen eta bar. Antolatzaile soziala denean, dimentsio guztiak zabaltzen ditu, eragiten digu gure enpleguan, eragiten digu gure lanean, gure munduarekiko harremanean, eragiten digu maila pertsonalean baita ere, eta eragiten du geopolitikan. Esan nahi dudana da, genero sistemak txikitik handira eragiten duela espazio guztietan, eta beraz, ezin ditugula ulertu genero sistemaren ondorio diren maskulinitatea eta feminitatea errealitate pertsonal bat bezala. Ez dira errealitate pertsonal bat, ez dira errealitate individual bat, eta ez dira gure ezaugarri psikologiko huts batzuk. Edo, ulertzen baldin baditugu ezaugarri psikologikoak gure testuinguruarekin harremanean sortzen ditugun ezaugarri bezala, tira. Baina, ekidin beharko genuke etengabe murriztea maskulinitatea eta generoa zerara, ez? Ezaugarri individual batetara. Zergaitik horrek, gero esplikatuko dut, moralizazio batetara garamatzalako, bale? Eta gero esplikatuko dut zer esan nahi duen moralizazioaren ideia honekin. Beraz, itzaldian zehar, joango naiz hemen azpian usten, utzi dizkizu gero pasatzen dizuetenean material hau, suposatzen dut, hor izen horietan klikatu halko duzuela eta joan halko zarete hor gomendatzen dizkizuedan irakurketa batzuetara, ez? Zentzu horretan adibidez, nik zer dakit, aipatzeko bakarrik, baina Silvia Federicik nola lotzen duen genero banaketa, bai? Nola lotzen duen historikoki feminitate eta maskulinitatearen sorrera eta finkatzea sistema ekonomikoaren behar garbi batekin, interesgarria zaigu, pentsatzerakoan maskulinitatea ez bakarrik mutil batzuek daramaten, eta emakume batzuek ere daramatzaten atributo identitario batzuk bezala, baizik eta gure gizartean antolatzaile sozial bezala funtzionatzen duen posizio bat bezala. Posizio guztiak bezala, mugikorra da, eta bar, ez? Amaia Perez Orozkok ere horren inguruan hitz egiten du, ekonomia feministaren ekarpenetatik, ez? Nola generoa ez den nolabait ekonomiaren gainean dagoen zerbait eta ekonomiaren edo bizitza sozialaren gainean jartzen dugun zerbait edo gehitzen dugun zerbait, baizik eta generoa demontre horren oinarrian dago, bai? Ez balitz genero banaketarik emongo, kapitalismoa litzateke izango gaur egun ezagutzen dugun bezalakoa, bai? Beraz, esaten dudanean, edo beste autore batzuk utzizkizu etor, baina tira, esaten dudanean,
generoa ulertu behar dugula entitate sozial bat bezala, esan nahi dut dimentsio ugari dauzkala, dimentsio guzti horiek eragiten dutela aldi berean, eta beraz hortik begiratu behar diogula. Bai? Hau zertan itzultzen da? Maskulinitatearen inguruko begirada bat, lantzerako orduan adibidez. Pentsatzen baldin badugu, maskulinitatea dela, norberak izan heldua edo gaztea, ikaslea edo irakaslea, nola erakusten duen bere genero espresioa, nola espresatzen duen bere generoa espazio sozialean, seguraski konturatuko gara denbora guztian aldaketa izugarriak gaudela. Eta sekulako eraldaketak ikusten ari garela genero espresioetan. Bai? Alegia, ikusten ari gara, maskulinitatea izango balitz bezala pertsona zehatz batzuen ezaugarri batzuk pertsonalki kudeatzen direnak, eta beraz hor ikusten duguna da aldaketa erraldoi bat. Ikusten baldin badugu maskulinitatea antolatzaile ekonomiko bat bezala adibidez, ikusiko dugu azkenengo 30 urtetan adibidez egin ditugun aldaketak, garaipen txikiak izan arren askoz txikiagoak direla. Bai? Alegia, zenbat aldatu den generoaren araberako lanaren banaketa, bai? Askoz gutxiago aldatu da, genero espresioaren materializazioarekin konparatzen baldin badugu. Bai? Hortaz, horren naiz planteatzen, kasu individualak begiratu ordez eta agerian dagoena begiratu ordez, horretaz gain begiratu behar ditugula ere bai beste antolatzaile sozial batzuk eta begiratu behar dugula nola aldatzen ari diren. Bai? Hor oso kontzeptu potentea planteatu zuen bere garaian Reuin Connellek, maskulinitate hegemonikoaren ideia, seguru entzun duzuela, gainera oso modan egonda urte luzeetan zehar, ez? Baina karo, hor planteatu behar duguna da nolabait hegemonia bera kontzeptu giza zer esan nahi dugun. Bai? Askotan ulertu da maskulinitate hegemonikoa izango balitz bezala, eta hala da, gizonezkook nola performatzen dugun edo nola gorpuzten dugun maskulinitatea, maskulinitate horrek eman diezagun botere bat edo posizio sozial boteretsu bat gure gizartetan. Eta hori Connellek planteatu zuenean oso era interesgarrian planteatu zuen, alegia. Gizonezkook nolakoak izan behar dugun edo ze jarrera izan behar ditugun eta nola portatu behar garen emakumeekiko botere posizioa ziurtatzeko, eta baita ere nolakoak izan behar garen eta nola jardun behar dugun gizonon artean posizio hegemoniko hori arriskuan jarri ez dadin. Orduan horrek badauzka nolabait norabidez berdinak. Alde batetik nola mantentzen den botere desoreka hori, eta beste alde batetik nola mantentzen den ere bi kategoria horien barneko esioa, gizontasuna bera defendatzeko gotorleku bezala. Orduan, Connellek planteatu zuena zen, hegemoniaren kontzeptu horretatik abiatuz, hau mugikorra zela, bai? Alegia, gizonok ez dugula etengabe eta denbora guztian jarrera berdina eta maila sozialean gertatzen diren mugimendu guzti horiek erantzuten diotela bere inguruari, bai? Ez gara berdin portatzen nolabait leku batean edo bestean, edo ez dugu jarrera berdina, ez dugu berdina egiten. Zergaitik, hain zuzen ere boterea mantentzeak exigitzen duelako eta eskatzen duelako espazio ezberdinetan, era ezberdinetan jokatzea eta moldatzea. Eta hori logikoa da eta hegemonia kontzeptuaren oinarri bat da. Orduan, hortik ondorioztatzen den gauza importante bat da hegemonia edo boterea mantentzeko gorpuztu behar den posizio hori aldakorra dela, bai? Honetan agian insistituko dut asko, baina aldakorra dela esaten dudanean esan nahi dut, ezin dugula maskulinitate eredu negatibo bat imaginatu, alegia zein da gizon matxista, zein da mutiko nerabe matxista, eta beraz pentsatu eredu horretatik urruntzen baldin bagara ondo gabiltza, eredu horretara gerturatzen baldin bagara gaizki gabiltza. Bai? Zergaitik, eredu hori aldatzen ari delako. Eta uste dut azkenengo urteetan maskulinitatearekin egin den lanketarekin, agian oso ere interesatuan sortu dugula maskulinitate hegemonikoaren eredu oso negatibo bat, ez? Mutil oso era agerikoan matxista dena, indarkeria erabiltzen duena, ez duena inolako lotxarik bere posizioa defenditzeko eta bar, eta pentsatu dugu hori zela eredu negatiboa, eta klaro, alde batetik, hortik urruntzen den guztia marabillosoa iruditzen zaigu, eta beste alde batetik, agian, eskapatzen ari zaigu momentu honetan,
eredu hegemonikoa, alegia mutilen boterea edo gizonon boterea mantentzeko gaitasuna daukan eredua ez dela hori, bai? Agian jarrera oso ikusgarriak dauzkan gizon matxista batek, gaur egun ez duela horren errez bere boterea mantentzen, eta aldiz bestelako jarrera batzuk dauzkan gizon batek bere botere posizioa mantendu dezakela berdin-berdin, naiz eta gure begietara eta ikuspegi nolabait azaleko horretatik badirudien oso gizon berria eta oso gizon berdintzalea, bai? Orduan, hegemonia ezin dugu konfunditu tradizioarekin. Hor dago nire karpen edo nire ideia nagusia. Gauza bada maskulinitate tradizionala zer den, eta gauza bada guk nola irudikatzen dugun, gure aitona amonen belaunaldiko maskulinitatea, edo gurasoena, edo beste garai batzuetako maskulinitatea nola irudikatzen dugun, bai, zer zen gizon bat izatea orain dela 40 urte, eta beraz hori maskulinitate tradizional bezala ulertzen baldin badugu primeran, azterketa historiko bat egiteko, eta ikusteko nola aldatzen diren gauzak, baina gaur egun, komila artean, borrokatu behar dugun, edo zalantzan jarri behar dugun gizontasun eredua, agian ez da hori. Edo agian baita ere, baina esan nahi dut. Ez gaitezen horretan gelditu. Ez dezagun pentsatu berehalakoan eta begikolpe bakarrarekin identifikatuko ditugula jarrera matxista guztiak, ze badakigu zer diren, badakigu nola gertatzen diren, eta daukagu sotaka bai horrei bat, eta badaukagu horrelako elementu zerrenda bat, zeinetan begiratu dezakegun norrari den maskulinitate toksiko bat gorpuzten eta norrari den maskulinitate sano eta berdintzale bat gorpuzten. Gauzek ez dut horrela funtzionatzen, hain zuzen ere, lehen esan dudanagaitik, bai? Maskulinitateaz baldin bada bakarrik gorpuzte bat, baldin bada baita ere posizio bat, sistema zabalago batean, eta horrek eragiten dio politikari, ekonomiari, eragiten dio gure antolaketa moduei, eragiten die gure arteko harremanei, harreman pertsonalei guztiari eragiten baldin badio, segurazki, dimentsio guzti horietan gauza arraroagoak gertatzen ari zaizkigu, eta ez bakarrik aldatzen ari garela eredu tradizional batetik eredu modernoago batetara, bai? Zentzu horretan importantea da, kontuan izatea, hegemoniaren, edo Antonio Gramscik bere garaian definitu zuen bezala hegemonia kontzeptua, hegemoniaren ezaugarrietako bat ikustezintasuna da, bai? Hegemonia invisiblea da. Hegemonia bisiblea denean jada ez da hegemonia, bai? Gramscik hau planteatu zuen kapitalismoaren azterketa kritiko batetik, berak ez zuen generoaz hitz egiten. Berak hitz egiten zuen zenolako sistema, balore sistema eta sistema kultural beharrezkoa den kapitalismoak aurrera funtzionatu dezan. Adibidez, nik zer dakit, denok pentsatzen dugula kompetentzia berez gauza on bat dela, bai? Nik ideia bat daukat, zuk ideia berdina daukazu, eta elkarri ez badiogu ezer kontatzen, bakoitzak ideia bere aldetik garatuko du, eta ilargira helduko gara, ez? Nola, karrera espazialaren, ez? Ipuin txoro hori, ez? Orduan, adibidez ideia hori, kompetentziak laguntzen duela ideia garatzen, eta laguntzen duela mundua aurrera egiten, ideia hegemoniko bada, zergaitik invisiblea delako, ez duelako jendeak normalean zalantzan jartzen, bai? Orduan, ideia bat, asko zalantzan jartzen azten garen momentuan, eta zorionez ari gara zalantzan jartzen ari gara berkatu zalantzan jartzen aztenengo urteetan maskulinitatearen inguruko gauzapillo bat, orduan igual, zalantzan jartzen ari garen maskulinitate hori ez da hain hegemonikoa, bai? Erantzuna delako, badaukalako zera bat, ez? Oposizio garbi bat, eta hain zuzen ere ez delako jada ikustezina. Orduan goazen bilatzera zein den gaur egun maskulinitate ikustezin hori jarraitzen duena botere posizio horiek nolabait kudeatzen, jarraitzen duena nolabait bere posizioaren goiko aldea bermatzen erabatean edo bestean, agian hain ikusgarria izan gabe, agian hain tradizionala izan gabe. Zentzu horretan usten dizuet hor lotura bat, C.J. Pascoe autorearen artikulu batera ingeles ez dago, baina artikulu bada ez da oso luzea, eta bertan hor berak planteatzen du maskulinitate hibridoen kontzeptua, ez? Agian hobeto funtzionatzen digula maskulinitate tradizionalak eta berri ez hitz egin ordez, maskulinitate hibrido ez hitz egitea. Gaur egun maskulinitateek dauzkatelako edo gorputzen dugu maskulinitateak dauzkalako ezaugarri beraien artean ustez oso kontrasankorrak direnak eta oso ezberdinak, denak batera nolabait kombinatzen direnak. Zuzatuko dut, begiratzeko. Tira, orduan, horrek badauka nire ustez hezkuntza ari garenean, badauka nire ustez zera bat, ez? Oso
balio espezial bat, ez? Alde batetik, begiradaren kontua gaitik, alegia, guk ezin dugula, ez dakit guk eta haiek horrela hitz egiteak zentzu asko dauka, baina tira, guazen pentsatzera guk irakasleak garela edo hezitzaileak eta beraiek ikasleak direla, bai? Argumentoak funtzionatu dezan eta zalantzan jarrez hori dela nahi badugu, baina guk hezitzaile bezala, irakasle bezala ezin dugu pentsatu gure begiradatik argita garbi matxista dena edo gure begiradatik maskulinitate hegemoniko bat dena eta bar, automatikoki aplikatzen zaien gu baino 20 urte gutxiago, nire kasuan adibidez, gu baino 20 urte gutxiago dauzkaten pertsonen errealitateari. Bai? Askotan, guretzako oso erresa delako identifikatzea gure inguruan, gure belaunaldian, eta honek ez dio bakarrik eragiten adinari, eragiten dio ere klase sozialari, beste kontu batzuei, gure ingurunean zer den esanguratsua, importantea eta beraz landu beharrekoa, eta botatzen dugu hor urte batzuk beherago edo beste inguru sozial batzutara eta ez du funtzionatzen. Hortaz, agian lan bat egin baldugu eta egiten ari baldin bagara lan bat gure ingurune gertukoenean maskulinitate hegemoniko hori identifikatzeko eta kuestionatzeko eta zalantzan jartzeko, lehen esaten nuen bezala maskulinitate hori ez dena ja maskulinitate tradizionala, baitzik eta maskulinitate hibridoago bat eta bar, formak aldatu dituena, baina segurazki fondoko hainbat kontu mantentzen dituena eta botere harremanak mantentzen dituela bere hortan, ari bagara eredu hori identifikatzeko ahalegin bat egiten, eraman behar dugu ere identifikazio lan hori gure hezkuntza esparruetara. Ez du balio pentsatzeak jubiletxe batean egiten den maskulinitatearen inguruko edo feminitatearen edo sexismoaren inguruko lanketa batek funtzionatuko digula automatikoki eskola batean. Zergaitik, maskulinitatearen eredu negatiboak direlako hau eta hau, eta eredu positiboa dira hau eta hau. Bueno, pues edo lekuan lekuko azterketa bat egiten dugu, edo ez digu funtzionatuko. Eta batzutan, itzulpen ariketa hori, lehen aipatzen duen itzulpen ariketa hori egitearen faltak eramaten gaitu susto handietara. Susto handietara, edo, nire ustez, ez dakit, bideak ez du aurrera jarraitzen momentu askotan, eta gelditzen gara hor engantzatuta eta inpas batean, ez? Bereziki importantzia dauka honek ere bai, hezkuntzaz ari garenez, botere harreman bat hitz egiten ari garelako, hezkuntza esparru guztian dauden botere harreman guztiez, noski, klase zapalkuntzaz hezkuntza esparruan, genero zapalkuntzaz, sexualitateaz, arrazaz, gerota gehiago gainera, eta adinaz ere bai, edo instituzio barruko botere posizioaz ere bai, nik ez dakit nola daramazuen zuek hau, baina nik badakit nik ezin dudala berdintasun posizio batetik hitz egin nire ikasleekin. Badakit eta punto, bai? Orduan, horrek ez du esan nahi, ez dudanik lanketa bat egiten horren inguruan, horrek ez du esan nahi, ez ditugunik mekanismoak bilatzen elkarrekin aldugun eta ondoen komunikatzeko eta gure hierarkia horiek apur bat mugatzeko aldugun bezala, baina bagaude botere harreman batean gustatu ala ez gustatu, bai? Eta beraz horrek lehen aipatu dudanari gehitzen dio beste elementu importante bat, bai? Lanketa bat egin behar baldin badugu, diagnostiko egoki bat lortzeko zer gertatzen den gure hezkuntza esparruetan, kontuan eduki behar dugu gure begirada ez dela bakarrik gurea, gure begirada eta gure begirada legitimatua da hezkuntza esparru horretan, supuestamente hezkuntza esparruetan irakasleok daramagulako jakintza eta ikasleek hartu egiten dute, bai? Zalantzan jarri dezakegu hau, baina nik uste dut oraindik oso urrun gaudela gure hezkuntza sistemari buelta ematetik hori ez dadin horrela izan. Orduan zentzu horretan, are urgenteago nire ustez bilakatzen da begirada hori apur bat lantzearen beharra, ez? Zer gertatzen da gure hezkuntza esparruetan eta norekin sortu dezakegu diagnostiko bat horren inguruan, bai? Tira, aurrera ingut. Beraz, aipatzen nuen bezala, lehen maskulinitatea zer den edo nola ulertzen dugun zalantzan jartzetik abiatu behar gara, nik egin dizuen dire irakurketa bat eta oso gainetik eta oso nahasia segurazki, zer den eta nola funtzionatzen duten genero sistemek eta horren barruan maskulinitateak zeleku gordetzen duen, baina hori landu beharreko zerbait da, esan nahi dut norberak
bere irakurketa egin behar du, bere lekua bilatu behar du horretan. Maskulinitate hegemonikoaren inguruko apunte txikitxo bat egin du, nola importantea den ez nahastea guretzako eredu tradizional eta agian oso toksikoa den eredu bat hegemonikoa den ereduarekin, pentsatu behar dugula gaur egun zein den eredu hegemonikoa, eta hirugarren saltoan pentsatu behar dugu eredu hegemoniko hori zein den hezkuntza esparruetan. Alegia zein den oraintxe bertan genero banaketa hori, horrek suposatzen duen banaketa sozial eta ekonomiko eta guzti horrekin mantentzeko beharrezkoa den modelo hegemonikoa edo zeinik funtzionatzen duen horretarako. Tira, hor apunte berezi bat egin nahiko nuke, bai? Jokin, bakatu, ikusten dira lehen ikusten ziren laukitxo horiek? Pantalla kompletaren azan idazuna? Bale, pues saiatuko naiz ateratzen eta sartzen berriro. A ber. A2. Bale, hemendik. Hemen. Hortxe, ez dakit orain ikusten diren edo. Bai, orain jazira ikusten. Bale, perfecto. Hori, apunte txiki bat egin nahiko nuke, zehatzago joan nahiko nintzatek ere bai indarkeriaren gaira, ez? Eta orain bai lotzen dut apur bat egian hezkuntzarekin edo espero dut saiatzen ari naiz ariketa txoro hori egiten, aber lortzen dudan. Zenbat aldiz galdetu diogu gure buruari hainbat gairen inguruan gure hezkuntza espaziotan eta beste espazio sozial batzutan sortu nahi ditugun hausnarketak zenbat aldiz bilakatzen diren errepikapen bat. Errepikapen bat guk hausnarketa bat sortu nahi dugu eta lortzen duguna da norbaitek ideia batzuk hartu eta ideia horiek errepikatzea loro formato batean, ez? Hezkuntza esparruan niretzako da el espazio dorado, zentzu horretan, ez? Uste dut ez dagoela leku bat, nun gehiago lortzen duzun edo lortu dugun, ustez, hausnarketa sakon bat egiteko desio batetik, gehiago lortu dugun lorito ejerzito bat, errepikatzen dituenak berdintasunaren oinarriak, edo berdintasunaren tropo ezagunenak bata bestearen atzetik. Eta orduan guk hausnarketa bat sortu nahi genuen lekuan, sortzen duguna da, matxismoa oso gaizki dago, indarkeria ez zait ondo iruditzen. Denok errespetatu beharko genuke besteek zer pentsatzen duten. Aldi berean, gainera, bakoitza bere sexualitatea dauka eta hori errespetatu beharra dago. Bai, hezkuntza espazioak berak uste dut sortzen duela oso egoera estraño bat, nun oso zaila den trukatzea hausnarketa eta hezkuntza esparruak berak eskatzen duen buruz ikastearen ideia horiek, noiz jartzen diogu on eta noiz off horri. Esan nahi dut, zergaitik ikasi behar dut Bizkaiako errekata ibaien izenak ikasi behar ditut memoriaz, baina gero hau generoaren inguruan kontatzen didazuen hau hausnarketa pertsonal bat da. Nik uste dut ikasleak batzutan hor zoratu egiten direla horrekin, eta esatuta, generoarena izango da azterketan sartzen den beste zerbait, orduan, klaro, botatzen dut hor de memoria, bai, matxismoa gaizki, ez? Eta hezitzaile guztiek bereziki, uste dut, hor proposizio interesgarria daukatela adibidez, eskola kanpotik, eskoletara joaten diren hezitzaileak, ez? Batzutan joaten diren tailerrak egitera joaten direnak, edo denbora libreko, saioetara, edo askotan, eukitzen duten lehenengo sustoa hori da, ez? Nola utziko dugu edo nola pasatuko gara lehenengo fase honetatik. Nik esaten dizuet ontaz hitz egitera natorrela, berdintasuna hitz egitera nator, eta zuek ja badaukazue lorito zera bat, speech gigante bat, botaldi da zuena de A a B, eta orduan nire ondoria izan barko litzateke, altxatzen naiz, eta jende honek ja badaki guztia. Bai? Uste dut, lasaitu nahi zaituzte dala agian, edo igual nire burua saiatzen ari naiz lasaitzen kontu honekin, ez? Helen Izaskunek esarreran aipatu duzu importantea den zuen lana, eta nola behar zaituztegun berdintasunaren inguruko ideiak zabaltzeko, eta bai, baina, nik jarri nahiko nioke baina bat horri, esan nahi dut, uste dut sobrekarga erraldoi bat dagoela hezkuntzarengan, irakasleengan izan daiteke, baina uste dut hezkuntzaren ideia moderno, mitologiko iaia horrengan erortzen dela pisu hori. Zergaitik daukagu hainbeste esperantza hezkuntzan. Zergaitik edozein arazo sozialen aurrean, jendeari galdetzen diozuenean nola konponduko da, ematen dizuten lehenengo irtenbidea da hezkuntzaren bidez.
lortzen baldin badugu belaunaldi berriak ez izatea, eta hemen sartu nahi duzuena, hain matxistak edo ez izatea, hain sexistak edo izatea, berdinzaleagoak edo izatea, euskaltzaleagoak edo izatea, ez dakit zer edo izatea, orduan dena aldatuko da. Bale, nik uste dut egia dela, gauzak txikitatik ikasten ditugula eta txikitatik aplikatzen ikasten dugula, eta beraz, eragiten dugunean hezkuntza esparruan, esparru interesgarri bat dela eragiteko, baina aldi berean uste dut, horrek eskutatzen duena dela, ez dugu nahi gure gizartea mantentzen duen egitura mugiarazi edo aldatu, eta beraz, botatzen ditugu ahalegin guztiak hor hezkuntzara, eta guk jarraituko dugu funtzionatzen lehengo berdin-berdin, baina besteek ikasiko dute pertsona ezberdinak izaten. Eta horrek, badakizue soberan, horrek ezin du bat egin, horrek ez du inoiz bat egin. Ikasleek eskolan jasotzen dutena hau baldin bada, eta gizarteak egiten duena hau baldin bada, beraiek honekin geldituko dira. Orduan, askotan dauzkagun frustrazio horiek ikasleek ez dituztelako guk espero genituzken aldaketak egiten, ez dira beraienak, gureak dira, guk ez dugu gure gizartea eraldatu. Eta ondorioz, beraiek ikasten ari direna da nola funtzionatzen den gure gizartetan. Eta beraz, egiten dutena da hor adaptazio ariketa bat, eta orduan nik badakit memoriaz zer esan behar den berdintasunaren inguruan, baina nire etxean, nire eskolan, nire gobernuan, nire auzoko bizitzan, nire enpresan, nire guzti horietan, gauzak funtzionatzen dute lehen bezala edo batzutan okerrago. Orduan, badakit ja, speech bat dagoela eta gero realitatea dagoela. Orduan, horrekin ez gara frustratu behar, esan nahi dudana da, kendu dezagula ere karga hori gure bizkarretatik. Alegia, guk ardura daukagu aldugun gehiena eragiteko hor, eta indarkeria izan daiteke elementuetako bat, baina ardura guztia ez da gurea. Guk ezin diogu aurre egin, edo ezin dugu sortu eraldaketa kultural bat hezkuntzaren bidez, mundu mailan eta gure inguruan ekonomiak berdin jarraitzen duen bitartean, politikak berdin jarraitzen duen bitartean, eta bar, eta bar. Hor ez dago zer eginik. Esan nahi dut. Jarri behar dugu hau bere lekuan, ez? Zentzu horretan, uste dut arazo bat daukagula eta indarkeriarekin eta indarkeria matxistarekin gertatzen ari zaigun kontu bat da, arazo kolektiboen kudeaketa individualizatzen ari garela. Bai, indarkeria matxista ez da gizon batzuen jarrera bat, indarkeria matxista ez da pertsona konkretu batzuek egiten dituzten gauzak, balore sistema oso zabal bat da, balore sistema zabal horren ondorioz sortzen dira hainbat portaera, eta portaera horiek lehen aipatu dudan generoaren arabera banatutako antolaketa sozial hori mantentzeko helburua daukate. Bai, ez dira portaerak, ez dira desbiazioak, ez dira momentu batean kontrola galtzen dela, eta bar, maila oso individual eta psikologikoan hortik ulertu baldin baditake ere, osea, indarkeria matxista ulertu behar dugu sistema bat babesteko mekanismo bat bezala. Bai, indarkeria matxistak funtzionatzen du, lanaren banaketa sexuala, eta emakumeen gainepo kontrola, eta bestelako formula batzuk funtzionatzen jarraitu dezaten, bai, mekanismo bat da. Osa nahi dut, da, zigortzen den bezala ume txiki bat ez dezan ez dakit zer egin, bai, mekanismoa hori da, bai. Eta zentzu horretan ezin dugu individualizatu eta ezin dugu despolitizatu, bai. Hor proposatzen dizuet Wendy Brownek badauzkat testu oso interesgarriak despolitizazioaren inguruan, eta hor ze begirada ematen ari gara eta zer ari gara esplikatzen indarkeria matxistaren inguruan, eta nola gertatzen zaigu, praktikamente egiten dugun diskurtsoa hain garbia eta hain egokia dela, iaia edo zeinek sinatu dezakela, ez? Hori, Wendy Brownek aipatzen du hori despolitizazioaren sintoma bat dela, ez? Ikusten duzunean, esaterako ezkerreko mugatik eskuineko mugara doazen alderdiek nolabait kontzeptu berdina defendatu dezaketela, ez? Eta orain, azkenengo urteetan, nahiko postu gara, ironiaz diot, eskuin muturrean agertu zaigulako alderdi bat indarkeria matxistaren kontua zalantzan jartzen duena, ez? Dela 3 letrako alderdi hori, ez? Bestea. Eta aldiz, beste alderdi guztiek daukate diskurso bat oso garbia eta oso zentzuduna indarkeriaren inguruan. Bueno, hori despolitizazioaren sintoma garbi bat da. Denok ados baldin bagaude, normalean beste gauza batzutan ados ez gauden bitartean, horrek esan nahi du nolabait deskafeinatu dela gai hori, eta deskafeinatu da nire ustez okerrerako. Okerrerako zergaitik, eta honek bereziki zentzua dauka hitz egiten ari garenean zeraz, ez? Interbentzioaz edo hezkuntza munduko interbentzioaz.
moralizatu egin delako, lehen aipatzen duen berriro ideia hori berriro ekartzen dut, ez? Eta planteatu delako indarkeria matxista dela ona txarra, barruan kanpoan, violentoa ez violentoa, binomiotan aztertu daiteken zerbait. Alegia, indarkeriaren erabilera txarra da, beraz, indarkeriarik erabiltzen ez duen pertsona ona da, hortaz, gure gizarte barruan daudenak dira indarkeria erabiltzen ez dutenak, kanpoan daudenak dira indarkeria erabili dutenak, violentoak daude, ez violentoak daude. Eta hori, ez da bakarrik momentuko banaketa bat, agian egokia litzatekena, baizik eta hortik saiatzen ari gara identitate batzuk sortzen. Orduan, gero eta garbiago omen daukagu, zein den gizon violentoa. Bai? Zein den gizon violentoa, zein den indarkeria erabiltzen duen gizona, eta nola erabiltzen duen indarkeria hori. Eta gero datoz gerokoak, ez? Gero datoz sustoak, eta gero datoz teleberrietan etengabe entzuten ditugun adierazpen horiek, ez? Oso pertsona normala zen, ez nuke inoiz esango horrelako zerbait egingo lukenik, ez? Eta kasu estremoenetatik, kasu txikienetara, gertatzen ari zaiguna da, gero gure inguruan gizon batek indarkeria tratatzen duela emakume bat edo beste pertsona bat, eta ez dakigu erreakzionatzen. Zergaitik pertsona horrek ez duelako betetzen gure eskema moralizante honetan, ez da pertsona txarra, ez da gizartetik kanpora egon beharko litzateken pertsona bat, ez da pertsona violento bat edo guk ez dugu horrela ulertzen, ez? Hor sortzen ari garen moralizazio horrek ondorio oso eskasak euki alditu, ez? Eta sortzen ditu nik uste dut nolabait urgentzia batzuk edo presa batzuk gizon guztiok nahi dugu berehala kokatu gizon zintzoen taldean, ez? Badaude gizon maltzurrak eta gu gizon zintzoen taldean gaude, ez? Orduan, berehala ikasten ditugu memoriaz, esan behar direnak, eta inkluso ikasten ditugu memoriaz ere egin behar ez diren gauza batzuk. Eta gero, gertatzen dira horiek ateratzen direla beste leku batzuetatik, ez? Orduan, joera bat oso eskasa sortzen da, nik uste dut, nolabait uzten gaituena gizon gehienak, lanketa horretatik kanpora, edo guk ez dugu zertan horretan pentsatu behar, ez? Ez diogu zertan horri buelta eman behar. Noski ez dugula, kontuz hemen esaten ari naizenarekin, ez dut esan nahi, denok hiperkulpabilizatu behar dugunik gure burua, eta ulertu behar dugunik gure burua denbora guztian erasotzaileak izango bagina bezala. Ez dut hori esaten, esaten ari naizena da, indarkeria tratatzea, nolabait, rotulagailu bat izango balitz bezala, ez? Honek darama, eta honek ez darama, eta orduan hemen dagoenean, ezin da hemen egon, horrek ez du funtzionatzen, bai? Ikusten ari baldin magara, edo aipatzen ari baldin magara denbora guztian, genero sistema dela goitik bera zeharkatzen gaituen zerbait, segurazki guztiok zeharkatzen gaitu. Eta zeharkatzen gaitu modu ezberdinetan, eta bakoitzak bere ikuspegitik egin behar du azterketa hori. Baina, ezin duguna egin da planteatu gutxi batzuek daukaten arazo bat dela, eta gutxi horiek, edo arazo hori daukaten gutxi horiek, kanporatzearekin konpontzen denik arazo hori, ez? Eta gero eta gehiago ikusten ari gara, ez? Eta hor, punitibismoaren inguruko eztabaida guztia oraintxe bertan feminismoan gertatzen ari dena, justizia feminista zer den, zer eskatzen diogu justiziari, eta bar, nik uste dut oso interesgarria eta oso beharrezkoa dela, ez? Hor utzi dizuet, azpian, Serra Garaizabal eta Makaia, Clara Serra eta Cristina Garaizabal eta Laura Makaia egin zuten liburu hau, Alianza Rebelde, hor adibidez eusten zaio eztabaida horri bastante sakon, eta nire ustez ni ez nago erabat ados planteatzen den guztiarekin, baina horretarako dira liburuak eztabaidatzeko. Orduan, hor planteatzen diren gauzetako batzuk oso importanteak iruditzen zaizkit, ez? Zer gertatzen da, pentsatzen dugunean indarkeria dela pertsona zehatz batek daraman atributo bat, atributo hori daramala bera horrelakoa delako, eta atributo hori eusteko kapaza delako, eta beste batzuk ez gara, ez? Eta orduan hor, momentu batean zer egin dezakegu pertsona horrekin, kanporatu, eta kanporatzen dugunean pentsatzen dugu arazoa konpontzen dela. Kanporatu izan daiteke kartzelara bidali, izan daiteke leku batetik gelatik atera, izan daiteke mila gauza, ez? Orduan, kontu zibili beharko ginateke horrekin, ez? Eta nor da indarkeria, ez? Galdera hori jartzen dizut bukaeran, ez? Nor da edo zein da guk irudikatzen dugun prototipo hori, eta zein da gizon violentoa, kasu honetan ikasle edo gazte violentoa, zein da... hor sorpresak topatuko ditugu, agian konturatuko gara, segurazki gure indarkeriaren inguruko imaginarioa, nahiko genukena baino arrazistagoa dela, nahiko genukena baino klasistagoa dela, eta bar, alegia, gehiago kostatzen zaigula oraindik sinistea indarkeria praktikatu dezakenik gizon txuri eta ekonomikoki egonkor batek beste batzuek baino, ez? Orduan hor zentzu horretan kontu zibili behar gara indarkeriaren inguruko diskurso moralizatzaile horiekin. Indarkeria ez da gauza moral bat, indarkeria gauza politiko bat da, eta erabiltzen da
sistema baten oinarriak ondo mantentzeko, ez? Eta erabiltzen dugu gizonok patriarkatua mantentzeko, eta erabiltzen du estatuak bere indarraren monopolioa mantentzeko. Eta zentzu horretan, afera politiko bat denean, denoi eragiten digu. Denok gara arduradun, denok egin dezakegu zerbait horren inguruan, eta denok guzti behar gara, ez bakarrik erasotua izan den pertsona eta erasotu egin duen pertsona maltzurra, ez? Hortik nik uste dut badaukagula buelta bat emateko zeran, ez? Hezkuntza esparruan ere bai. Hemendik, eta bueno, neko luzatzen ari naiz, beraz, bueno, saiatuko naiz apur bat arintxo gau juten, maskulinitateen inguruko lanketaren eragina mutilengan deitu diot atal honi, ez nekin oso ondo zer esan, baina tira. Berreskuratuko dut lehengo ideia hori. Moralizazioaren kontu hau, bai? Ez baditugu ondo kokatzen zeintzuk diren matxismoaren erroak eta zeintzuk diren loturak, alegia indarkeria matxistaren edo bestelako espresio matxisten erroak zeintzuk diren, nondik datozen. Ez dut esaten jarri behar garenik eztabaida antropologiko gigante batean, esanez patriarkatua sortu zen ez dakit nun, ez dakit zenbagarren urtean, edo nekazaritzarekin joan zen guztia pikutara. Berdin zait, galdetzen ari naizena da, gaur egun eta hemen, indarkeria matxistak zeri erantzuten dio, ze sistema eusteko balio duen, nola funtzionatzen duen, eta ze lotura dauzkan beste sistema batzuekin, bai? Ez dezagun pentsatu indarkeria matxista dela gizonek emakumeen kontra egiten duten zerbait eta punto. Horri lotzen da, eta nahasten da beste sistema batzukin, aipatuko dizuet geroago, uste dut hemen dagoela, nunbaiten, ez? Beranduago, tira, Rita Laura Segatoren lan adibidez ez, berak oso lan ona egiten du Ciudad Juárezeko feminizidioa aztertuz, liburu batean, ez? Hainbat artikulu biltzen dituen liburu batean, eta berak oso ondo esplikatzen du indarkeria matxista Ciudad Juárezen nola lotuta dagoen fronterarekin. Estatu Batuak eta Mexiko banatzen dituen mugarekin eta hor sortzen den ekonomiarekin, narkotrafikoan oinarritutako ekonomia, baina baita ere Estatu Batuetako enpresa multinazionalek Mexikon dauzkaten makila edo mugetako enpresa fabrika hoien ekonomiarekin. Orduan, berak interpretatzerako orduan Ciudad Juárezen gertatzen den indarkeria matxista ekstremo hori, interpretatzen du bere testu inguruan, eta interpretatzen du nola lotzen den hori fronteraren kontrola mantentzearekin eta frontera egitearekin nolabait erabilgarri interesa dauzkaten botere hoientzako. Orduan, beharrezkoa daugu momentu bakoitzean egitea horrelako analisi bat eta pentsatzea, joder, nondik dator indarkeria matxista eta bereziki gaur egun zer egiten du eta nola funtzionatzen du eta horren ondorioz zerek ze sistemekin lotzen den. Eta lotzen denean ikusiko dugu agian gaitasun gehiago daukagula ulertzeko ikusten ari garen hainbat erreakzio, ez? Lehen Izaskunek esaten zuen klasetan oso edo programan parte hartzen duten pertsonekin oso ondorio positiboak ikusten ari direla, ez, nahikotik, eta segurazki horrela izango da, eta ni piloak posten naiz. Baina egia da, azkenengo urteetan ere sortu zaigun kezketako bat da, gehiago nola mutiko askok adibidez bere egiten duten diskurso neomatxista bat, feminazismoaren kontu guzti horrekin, bestelako apropiazio batzukin, ez? Eta hor zentzu horretan, uste dut importantea dela ere planteatzea hori, nola lotzen ari diren sistema ezberdinak eta zer egin dezakegun ulertu nahi baldin badugu hori, ez? Nola ulertzen dugu erreakzio hori, nondik dator, hor Nancy Fraserren zera testu bat proposatzen dizuet hor Fortunas del Feminismo liburuan argitaratu zuen, eta hor berak egiten du analisi bat, adibidez, Estatu Batuetako eskumako erreakzio matxista ere bai, nola lotzen den egoera ekonomikoarekin ere bai, eta nola adibidez, gertatzen ari den gizon batzuei kostatzen ari zaiela asko enkajatzea diskurso bat, beraien errealitate sozialetik nahiko urrun eraikia izan dena. Orduan zentzu horretan, erreakzio horiek ez ditugu ulertu behar bakarrik nolabait generoaren irakurketa horretatik, lotu behar ditugu ere bai, klasearekin, baita ere ekonomiarekin, eta beste arrazarekin, eta beste kontu batzuekin, bai.
sortu behar ditugu espazio bizigarriak, noski, diagnostiko egokiak egin behar ditugu horretarako, ikusi behar dugu ere bai zer gertatzen ari den gure eskoletan eta gure espazio sozialetan, eta horren arabera eraiki zalantzarako espazio batzuk, aldi berean espazio seguro xamarrak direnak. Hor beti dauzkan dire dudak, baina esango nuke importantea dela mutilekin lan egiten dugunean, beraiei eskaintzea espazio bat nun lasai sentituko diren beraien buruak kuestionatuz, ze hor ez da batere erresa, baina aldi berean ez diren supergustora geldituko beraien buruaren inguruko kuestionamentu horrekin eta punto pelota, bai? Kuestionamentuak benetako kuestionamentu bat izan behar du, kuestionamentuak zalantzan jarri behar ditu mutil horiek, eta beraiek ere gai izan behar dira zalantzan jartzeko beste mutil batzuk, bai? Baina horretarako, bueno, baldintza minimo batzuk behar dituzte. Esan nahi dut, oraintxe aipatzen nuenaren aritik, ekidin nahi baldin badugu edo pentsatu nahi baldin badugu ondo erreakzio hori ez dela guk bilatzen duguna, bai? Bilatzen duguna beste zerbait dela, bai? Hor badago zer pentsatu, bai? Eta horretarako, pues, dimentsioen ideia aipatuko nizuek, suposatzen dut irakasleak zareten enean dimentsioaren kontzeptua bastante manejatzen duzuela zuen egunerokoan, eta planteamentua nahiko simplea da, ez dago arazorik munduan alderdi bakarra daukanik, alderdi ugari dauzka, eta alderdi horiek nahastu egiten dira eta elkarrekin harremanetan daude, ez? Orduan, hortik pasatu behar gara nahi eta nahi ez horra heltzeko. Bai, orduan, irizpide edo ikuspuntuak nik planteatuko nuken lehenengo izango litzateke dimentsio guztiak aldi berean landu behar direla, ikaslei ezin zaiela transmititu berdintasuna dela beraien jarrera kontu bat, ezin zaiela transmititu berdintasuna dela nola harremantzen diren beraien bikote heterosexualekin baldin badauzkate, ezin zaile holakori transmititu ez baldin bazaia argazki guztia ematen, bai? Orduan, zalantzan jarri behar da, eta hau oso lan handia da, itzulpen handi bat egin behar da, beraiei esplikatzeko dimentsio guzti horietan generoak nola eragiten duen, eta nola eragiten duen bizitza sozialaren antolaketan. Ni hitz egiten ari nahi zuei hizkuntza batean, hizkuntza horrek ez dizue balio, zuen ikaslei hitz egiteko, eta segurazki zuen artean hitz egiten balin baduzue, bakoitzak dauzkazuelako adin, jatorri, itxura, posizio sozial ezberdinetako ikasleak, beharko dituzu ere zuen hizkuntza propioak beraiekin hortaz hitz egiteko. Orduan, hemen erronka nagusia da, kapazak izatea transmititzen genero sistemak eragiten dituen ondorio guztiak, dimentsio oso ezberdinetan gertatzen direla, eta hala ere, ez hitz egiten beraiei ulertzen ez duten hizkuntza batean, bai? Orduan, konplexutasuna ez du kendu behar ulergarritasuna. Izan behar gara konplexuak eta aldi berean ulergarriak, ez? Eta orduan, bueno, nola hitz egin dezakegu, nik zer dakit, 12 urteko mutiko batekin nola hitz egin dezakegu generoaz eta ekonomiaz, nola hitz egin dezakegu generoaz eta politikaz, nola hitz egin dezakegu bere emozioak kudeatzeko forma generizatuaz, edo nola hitz egin dezakegu gure eskola nola antolatzen den ikuspegi sozial batetik zelotura daukan generoarekin, nola hitz egin dezakegu berak beste mutiko batzuekin eta beste neskato batzuekin eta pertsona ez bitarrekin dauzkan harremanetan nola eragiten duen generoaren ikuspegi bitarrak eta beste kontu batzuk, ez? Orduan, hor 3 punto jarri ditut, ez? Aipatu ditut ekonomikoa, politikoa, emozionala, soziala, interpertsonala, kulturala eta 3 punto, dimentsio gehiago egon aldirelako, baina ematen diegun irudia ez baldin bada osoa, beraiek pentsatuko dute berdintasuna dela aspektu txiki honetan edo beste txiki honetan eragitea, eta benetan denok dakigu ez dela hori, ez? Importantea, zer falta zaigun gure ekuazioan, hor Lukas Plateroren lana gomendatzen dizuet, ekarri dut hona erakusteko, ez? Intersecciones, cuerpos y sexualidades en la encrucijada, berak lan asko egin du intersekzionalitatea zer den eta nola funtzionatzen duen esplikatzeko, eta nire ustez, bueno, hainbat gauzatan oso ondo esplikatzen du. Eta berak planteatzen duen gauzetako bat da, beti begiratu behar dugula zer falta zaigun ekuazioan. Egoera irakurtzen ari garenean, irakurtzen ari gara egoera bat gure gelan, gure eskolan, gure institutuan, gure unibertsitatean nahi dugun lekuan, elementu guztia dauzkagu egoera hori irakurtzeko edo utxuneren bat dago.
partikularkinik esango nuke, gaur egungo hezkuntza munduan, klasearen elementua hutsune erraldoi bat dela egiten ditugun analisi gehienetan. Bai? Jokatzen dugula, gure ikasle guztiek klase ertaineko ikasleak izango balira bezala, ez dakit, bagaje kultural eta simboliko zehatz batukiko balute bezala, eta ez da horrela. Eta orduan batzutan, pentsatu behar dugu, eguian irakurtzen ari garen egoera batean, falta zaigula elementu hori irakurri alizateko. Betaurreko moreak jantzen ditugula, baina betaurreko more horiei ere beste filtro batzu jarri behar dizkiegu ulertu alizateko egoera bere konplexutasuan. Eta zentzu horretan, begirada intersekzionalak nik uste dut desiente laguntzen digula. Intersekzionala diogunean, gainera interesgarria da, intersekzionalitatearen inguruan, adibidez feminismoaren egin dire lanketa askok, aukera handia ematen digutelako, lehen aipatu dudan erreakzioaren ideia hori lantzeko ere bai. Alegia, nola lantzen ditugu botere posizioak, jakin badakigunean, botere posizio horiek ez direla ardatz bakarraren arabera determinatzen, bai? Ezin diogula hitz egin mutilei bakarrik esanez beti zaudete boterean, ze boterean zaudete, ze mutilak zarete, ze patriarkatuan boterean zaudete. Bai, noski baietz, patriarkatuan boterean gaude, baina horretaz hitz egiterakoan pentsatu behar dugu ere zer gertatzen zaion, gure klasean dagoen mutiko hijito horri, zer gertatzen zaion gure klasean dagoen langile klaseko mutiko edo ez bitar horri, bai? Hori dena kontuan hartzen baldin badugu, aipatu aldiegu lanketa bat konplexuagoa dena, baina aldi berean sakonagoa dena. Eta zentzu horretan, gomendatu nahi nizueke asko, liburu hau, Maria Rodo de Zaratek idatzi duena, intersekzionalidade deitzen dena, badauka atal bat, esango nuke, la política interseccional, debates, emociones y heridas, deitzen dena, eta hor aipatzen du nola landu izan duten intersekzionalitatearen gaia mugimendu feministaren hainbat espaziotan bera bizi da Katalunian, ez? Eta oso pista honak ematen ditu, nik uste dut ikuspegi pedagogikotik pentsatzeko nola lantzen dugun hezkuntza esparruetan gauza potoloak, mingarriak izan daitezkenak pertsona askorentzako, onartzeko zailak direnak eta aldi berean ekidin ezinak direnak, ez? Eta orduan hortik nik uste dut pista oso interesgarriak ematen dituela. Berriro ere, itzulpen ariketa bat egin behar da, berak planteatzen du hau mugimendu feministaren esparru batean, baina hortik ze ikaspen hartu ditzakegu bestelako espazio baterako, ez? Eta amaierako gomendioa izango litzateke begirada okertzearen beharra, ez? Begirada okertu horren aldarrikapen bat, ez? Gazteleraz esaten da descentrar, eta niri iaia euskaraz gehiago gustatzen zait okertzearen ideia hori, ez? Gainera, gaur sekulako tiroia daukat lepoan, orduan alde horretara okertu naiteke bestera apur bat zaila. Okertu behar dugu gure begirada lehen aipatzen duenaren aritik. Ezin dugu ontzat eman, gure inguru sozialean gertatzen ari dena errepikatzen denik tal kual leku guztietan. Behar ditugu diagnostiko lokalak. Diagnostiko lokal horiek egiteko behar dugu errealitateari kritikoki begiratu eta kritikoki begiratzeko ezin dugu bakarrik egin. Gizonok ezin dugun bezala identifikatu zein den indarkeria matxista edo zein den sistema sexistaren beste ondorio batzuk nola funtzionatzen dute eta nola jokatzen duten ezin dugu bakarrik egin ze gure begiradatik bakarrik ez dugu lortzen, behar dugu atentzio berezia ipini eta hori da feminismoak erakutsi diguna hain zuzen ere, ez? Hezkuntza esparrotan berdina gertatzen zaigu, bakarrik ez dugu lortuko, guk ezin ditugu, nik zer dakit nire kasuan behintzat, ezin ditut 19 eta 20 urte bitarteko 80 ikasle begiratu eta jakin zer behar duten, beraiekin hitz egin gabe. Ez zer behar duten, ez nola egin nahi dioten aurre horri, ez beraiek ze kezka dauzkaten, ez ze tresna dauzkaten horri aurre egiteko, zeintzuk diren beraiek bizituzten benetako ondorioak, zeintzuk dire beraien bizituzten benetako minak, gauza guzti jakiteko nik behar dut apur bat okertu, eta beraiek kontatzen didatenak are gehiago okertuko nau, eta gero nik sorte apur batekin okertuko ditut beraiek, ez? Zentzu horretan, uste dut, ikuspegiaren inguruan oso gauza interesgarriak esaten dituztela, bueno, Jack Halberstam utzi dizuetor, eta Rosi Braidoti ere bai nire super favoritaetako bat dena. Alegia, ezin dugula gure kabuz, gure irakurketa huts batetik abiatu hau honi aurre egiteko. Orduan, hor utziko nituzke agian 3
hiru elemento horiek, ez? Lehenengoa multidimensionalak izan bar garela, lanketa hori egitean, bigarrena izango litzateke intersakzionalak izan bar garela, ez betaurreko moreak bakarrik ez digutela balio, edo betaurreko moreekin batera beste gauza batzu jarri behar ditugula, eta azkenengoa izango litzateke ikuspegi aldetik kapasak izan bar garela denbora guztian okertzeko, deszentratzeko eta abiatzeko beste leku batetik beharrezkoa baldin bada. Eta honen beste, susten dizuet hemen bukaeran, baina, bueno, hau, suposatzen dut orain supertxiki ikusiko duzuela, bidaltzen dizuetenean, hor dauzkazue, aipatu dituan autoreen, agian, referentzia pilo bat daude, eta, bueno, hor duzten izkizuet, igual, autore bakoitzaren liburu bat edo bi, aipatuak, interesik baldin bat zeneukat. Bale? Eta honen beste ez nik uste dut heldu naizela, agian luzatu naiz pitxintxo bat, baina, bueno, a ber. Ez, perfecto, gamar dira. Vale. Ondo, eskerrik asko Jokin. Bueno, placer bada zuentutea, egia esan. Entzute eta irakurtzea. Utziko dugu tartetxo bat, aber norbaitek nahi duen, berez galderarik ez daude, baina norbait horrela sartzen baldin bada, eta norbaitek nahi baldin badu, esan bezala, kamerarekin eta soinuarekin sartu, altza dezala eskua, eta nik ematen diote aukera. Vale, normalean egiten dugunea galderarik ez dagoen erla bote prontoan, egiten dugu laburpentxo txiki bat, eta horrela berjendea animatzen. Vale, orduan, nik laburpentxo txiki-txikia sintesia egingo dut, zuritzaldian, gero zuke komentatu zerbait gaizki harrapatu baldin badut, edo beste kontzepturen bat sartu baldin badut, eta gero sartzen gara galderen talarekin. Vale? Bueno, planteatu diguzu, 3 ataletan bezala, zure hitzaldia, lehendabiziko batean, maskulinitatea gaur egungo gizartean nola kokatu da nola ulertu, ez? Eta galdetzen zenigun, baina zer da maskulinitatea, ez? Segun eta nola definitzen dugun genero sistema, bueno, definituko dugu maskulinitatea, baita feminitatea. Eta horren arabera, ingo dugu esku hartze mota bat edo beste. Genero lan banaketan ez da inbeste aldatu genero espresioaren materializazioa, baino gero aipatu diguzu maskulinitate hegemonikoaren ideia, ez? Gizonok nola gorpuzten zuen maskulinitatea, zen nolako botere edo posizio sozial boteretsua izateko, eta gorpuzte bat izan diguzu dela, eta sistema zabalago baten parte dela. Eta hor, aipatzen segun digun konelen hausnarketatik ateratzen dena da maskulinitatea ez dela finkoa, ez? Botera harreman hori aldakorra dela hain zuzen ere. Eta maskulinitate hegemonikoaren inguruan, ez? Irakurketa negatiboa sortu dela azken aldian aipatzen zenigun, baina horrek ere ez duela ziurtatzen hegemonia. Baizik eta botere harremanak deusesteko hori ez dela nahikoa, ez? Eta aipatzen zenigun, ez ditugula konfunditu behar hegemonia eta tradizioa, ez? Gero asaltzen zenigun ere, Gramscinen asaltzen duela hegemoniari buruz, ez? Hegemonia esaten zenigun ikustezina dela, eta horregatik egun desmontatzen ari diren maskulinitate horiek kontrako diskurtsoak dituzte, ez? Eta kontrako diskurtsoak dituzten heinean, ez da ikustezina, eta ikustezina ez den heinean, ez da hegemonikoa ez dari. Hezitzaile bezala, aipatzen zenigun, publikoari zuzenduta, lanketa bat egin behar dela, maskulinitate toksiko, ez dakit toksiko hitza erabili duzun, Jokin, ez dakit horretan, toksiko edo horiek identifikatzeko, formak aldatu behar direla, edo formak aldatu direla, baino ez ordea edukia mantendu dela gehiago. Baina beti ere gure realitatea egokitu behar dugu horretara. Diagnostiko egoki bat egiteko, aipatzen zenigun gure begirada lantzeko beharra dugula, ez? Zer gertatzen da gure hezkuntza esparruetan jakiteko eta norekin egiten dugun elkarlana hori. Adibide bat, ere aipatu diguzu ikasketa moduari buruz, aipatu diguzu ibaien kontua ez, eta ikasleek ibaiak zergatik buruz ikasi behar dute, baina gero eskatzen zaie generoalen lanketa hori hausnarketa batetikan bideratzea. Eta horrek sortzen duena, edo sortu duena da, buruz ikasitako diskurtsoak berdintasunaren inguruan, ez? Nola baita esateko politikoki zuzena dena, edo, badakigu zer esan egokia izateko. Eta diskurtso bat, bada, baino errealitatea ez dator bat berarekin diskurtso hauekin. Arazo kolektiboen kudeaketa individuala egiten ari garela aipatu duzu, indarkeria matxistekin relacionatzen dugunean, eta aipatu diguzu ere despolitizazioa eman dela, ez gaia nolabait deskafeinatu egin dela. Geroz eta garbiago dago zein den gizon violento hori, ez? Norden eta nolakoa. Eta aipatu duzu berrietan askotan ikusten dugun erreakzio hori, ez? Ez oso jatorra zen, edo ez dut imaginatzen horlakorik egin zitekenik.
baino, bueno, gizon violentaren inguruan, badaudela beste batzuk ez dutela sortutako patroi horretan enkajatzen, eta orduan horrelako egoeratan agertzen garenean ez dakigu nola jokatu, ez? Eta esaten zenigun ezin dela gutxi batzuen arazo bezala hartu, eta konponbidea izango litzatekeela, ez dela konponbidea izango hauek, edo ez dela konponduko hauek bakarrik kanporatzen. Bigarren atal batean hitz egiten zenigun maskulinitatearen inguruko lanketaren eragina mutilengan, eta galdera batzuk planteatzen zenizkigun, nondik dator, zer egiten duen, eta nork egiten duen indarkeria matxista horiek, nola lotzen ari diren sistema ezberdinak eta nola ulertu, eta zeintzuk diren erreakzioak. Eta horaipatzen zegoen zalantzarako espazio bizigarriak sortu behar direla, beti ere seguruak izatea mutilentzako espazio horiek, lasai egoteko guneak, baina ez direla eroso baterako. Azkenean hausnarketa batek, bueno, suposatzen duena da, deserosotasuna ekarrik duela. Eta azkeneko ataltxoan aipatzen zenigun ikasle mutilekin berdintasunerako heziketa ikuspuntuak eta izapideak, eta aipatzen zenigun hasieratik dimentsio guztietatik landu behar dela berdintasuna, dimentsio guzti hauetan generoa eta gizartearen antolaketan nola eragiten duen hausnartu behar dela, eta genero sistemak eragiten dituen ondorio guztiak azalarazi behar direla, beti ere ulertzen duten hizkuntza batean. Esaten zenuen, konplexutasuna ez duela zertan ekiditu behar ulergarritasuna. Aipatzen zenigun Lukas Plateroren liburua, zer falta zaigun ekuazioan, egoera irakurtzeko elementu guztiak izan behar ditugula. Eta horregatik hain garrantzitsua den ikuspegi intersekzional batetik ulertzea, eta erabiltzen zenuen metafora hori, betaurrek morea jantzi bai, baina beste koloretako, beste lente batzuk behar ditugula intersekzio hori egiteko eta ulertzeko ikasleekin batez ere hitz egiten dugulean, bueno, ikasle bakoitza daukala bere realitatea. Eta azkenean bukatu duzu esatzen, begirada okertu behar dugula, ezin dugula ontzat eman inguru sozialean gertatzen dela, eta hausnarketa hori egin behar dugula. Eta bukatzeko laburpena geldituko naiz zure liburuko esaldi batekin, gaztelaniaz da, eta hor aipatzen duzu amaierako epilogoan, me sorprende cuántos hombres podemos hablar de feminismo con toda la tranquilidad del mundo, como si no tuviéramos que estar ni un poco incómodos al respeto. Eta horrekin gelditzen naiz. Eta ez dakit, galderaren bat badago. Hemen. Bai, hemendik hartzen dira pare bat. Bai, bale. Diapositiba hori jarriko dut, baina suposatzen dut konpartituko zaizuela material hau. Bai, gero webunean jarriko dut hori da. Ikusi eduki dezazuen. Eta bestalde norbaite galdetzen zuen, okerez baldin banago, nola egiten diogun aurre nolabait ukatzaiei, edo genero nola borrokatzen dituzue ikasgelan indarkeria matxistaren ukazioak, nola borrokatzen dituzue neomatxismoak, interrezetik. Hori lehendabiziko galdera. Bai, hombre, nik ez daukat esperientzia handirik horretan. Esan dizuetan bezala, adibidez, garai batean, asko deitzen zidaten interbentzioak egiteko edo eskuartzeak egiteko institutoetan, horrelako lekuetan. Eta hor, ohartu nintzen gauzetako bat izan zen nik ez neuzkala tresna egokiak horretarako. Eta bereziki lotura zeukan horrekin. Momenturen batean norbaitek ukatzen baldin bazuen realitatea bera, nire reakzioa etzen oso egokia izaten. Nik ukatzen nuen bere realitatea ukatzeko posibilitatea bera ere, niretzako hain lekuzkanpo zegoen egoera, ez nekiela nola reakzionatu. Urteekin ere, joan naiz ohartzen adibidez, bueno, ez dakit, agian ekarpen handiagoa egin aldu da, zuekin hitz egiten hemen, eta zuei ideia batzuk eman, ez da gero zuek aplikatuko dituzue, zuek ja badauzkazuen tresna pedagogiko horiekin, ez? Adibidez, hori, interbentzioan edo eskuartzean parte aritzen diren beste pertsona batzuk badakit beste mekanismo batzuk zaintzen dituztela hori egiteko, ez? Adibidez, hori, ez ustea pertsona hori errealitatetik erabat kanpo, ez? Lekua egin behar diozu bere ukazio horri eta hasi behar zara desmontatzen ukazio hori astiro, bestela kolpetik ez duzu lortuko, ez?
baina nik egia esan, batzutan ez dakit pazientziarik ote daukan edo ez. Helduen eremuan, edo nik lan egiten dudan eremuan, unian ez zait asko gertatzen. Nik oso talde handiekin egiten dut lan, eta talde handiekin egiten duzunean lan, zure autoritatea batzutan oso beldurgarria da, eta jendeak ez da asko ausartzen esaten, hori ez da egia, hori ez da, baina normalean nik lekua egiten diot, bere neurrian. Uste dute lekurik ez badiogu egiten, agian okerrago bilakatu daitekela asuntoa, baina aldi berean azkenen urtetan ikusten ari gara adibidez, diskurso neomatxista edo homofoboei adibidez medioetan lekua egitearen aitzaki horrekin zer gertatzen ari zaigun, ez? Propaganda fascista bat zabaltzen ari dela, eta gero eta gehiago horrek benetako ondorioa dauzkala. Orduan, lekua egitea bai, muga batzuen barruan. Nik lekua egiten diot jendeari, balin eta berak zalantzan jartzen balin badu zerbait, eta esaten badu, baina datu horiek nondik atera dira, baina nik ez dut sinisten datu horiek horrela direnik, orduan nik esplikatzen diot, begira datu horiek datoz hemendik, jendeak salaketa bat egiten duenean ez dakit nun, salaketa hori bilakatzen da gero estadistika baten parte bat, orduan horrek esan nahi du ezakitzen bat daudela, horrelako gauzak, saiatzen naiz, alik eta zientifikoena izaten zentzu horretan, ez? Baina, ikusten baldin baduteren muga pasatzen ari dela, nik uste dut garbi dagoela gauza batzuk ere ezin direla ontzat eman. Esan nahi dut, klase batean norbaitek adibidez, zalantzan jartzen baldin badu indarkeria sexuala existitzen denik, klase horretan egon daiteke tranquilamente indarkeria sexuala pairatu duen jenderik, eta beraz nik ezin diot utzi pertsona horri diskurso hori egiten. Eta horti mozten diot, esaten zure ikuspegia oraintxe bertan, ez dakit ofensiboa izaten ari da, jende batek egoera hori bizi izan du, eta zuari zara errealitate hori ukatzen, eta hori ez da margarria. Orduan, nik uste dut lekua egin behar dela, eta nik egia esan ez dakit asko balioko dizuen, baina nik zientziara jotzen dut denbora guztian, eta esaten dut, begira, zenbaki da hauek daude hemen, datu hauek daude hemen, errealitate hauek daude hemen, joaten bazaret ez dakit nora eta observatzen baldin baduzu, ez dakit zenba denboratan ikusiko duzu hau eta hau, ez dakit ondo dago ere bai saiatzea hor bilatzen konfrontazio lagungarriak izan daitezken momentuak, ez? Nolabait beren ikuspegiak ere bai, gurutzatu ditzatela, ez? Zure irakurketa hori baldin bada, ze lekutan zaude, zein da zure posizioa zure irakurketa hori posible izateko, eta zergatik beste jende batek egiten ditu beste irakurketa batzuk, agian beste realitate batzuk bizitzen ari direlako, realitate berdina beste leku batetik, ez? Ikuspegiaren hori lantzea ere interesgarria da, ez? Zakit, egia esan ez dut jakin oso ondo nola egin, baina azken aldiko nire zera izaten da hori, lekua egin bai, baina kontuz ere bai, muga lerro gorri batzuk daude, eta hortik pasatzen baldin mazara, ja ez da zure iritzia ematen ari zarena, ja erasotzen ari zara, eta horrek ez du balio. Bale, beraiek ere aipatzen dute txatean ari direla, aurre egiten diela datuekin ere bai. Bai. Eta gero beste galdera bat ere aipatzen zuen nesken inguruan, bai, gure elkartean, interrazekoak, horrelakoak topatzen dugu ikasgelan, eta gustatuko litzaiguke zure ikuspuntea jakitea ez, barkat. Abernantzegoen beste bat, eta nola aldundu neskak ikasgelan iziluta egon ez daitezen edo gelako eztabaidetan gehiago parte hartu ahal izan desaten, estadistikoki badago ez, demostratuta adin batetik aurrera, neskak asko altzatzeari uzten dietela. Bai, nik hori, badakizuen nola nabaritzen dudan, unibertsitatera heltzen direnean, lagun batek, lankide batek eta biok esaten dugu, deitzen dio lankideak, el reparto desigual de la inseguridad. Nabaritzen dugula asko hori, esaterako ahozko probak egin behar dituztenean markatu, ahozko azterketak edo aurkezpenak edo horrelakoak, ikusten ditugula mutilak tamaino honetako tontokeriak esaten kriston tranquilidadearekin, eta gero oso, batzutan ez, beti, baina oso landua dauzkaten emakumeak inseguridadea oso altuarekin hitz egiten dutela, ustut. Badela, guk ikusten dugun zerbait aurreko hezkuntza faseetatik edo etapetatik datorrena, ez? Ez dakit, nik batzutan uste dute konponbidea ere badela espazioak sortzea beraientzako ezberdinak direnak, ez dakit, igualitza ez da ere nire favoritoa, baina jabetzea edo empoderamientoaren ideia hor dago, ez? Nola sortzen ditugu espazioak pertsona horiek hartu ditzaten tresnak
gerora erabili dituztenak beste leku batzutan. Eta hor, uste dut hartazia erabili behar dela ere bai. Osea, ez zaiela bakarrik espazioa eman behar emakumei, moztu behar zaie espazioa gizonei. Eta orduan zentzu horretan, askotan, deserosoa da guretzako ere bai, niri behintzat gertatzen zaidana da, unibertsitatean norbaitek parte hartzen duenean ja, iruditzen zait larrepanotxa, eta orduan justo berba asko egiten duen gizoma baldin bada, pues igual ez du, kosika ematen dit mozteak, baina moztu egin bartzaio, eta esan bartzaio behira, oso ondo zure parte hartzea, baina nahiko nuke besteena entzun, eta hor mekanismoa jarri behar dira, eta ohitu egin behar da, jarri behar da errubera hori martxan, eta ez dakit, nik zer dakit, masterreko ikasleekin nik rondak egiten ditut etengabe, orduan norbaitek ez balin baduna hitz egin ez du hitz egiten, baina aukera dauka, eta espazio hori, eta mugatu denborak, eta ez dakit, aurrekoan, baina karo, gureak helduak dira, eta egin dezakegu, aurrekoan egin genuen, zer dakit, papel bat jarri mailaren erdian, eta hitz egiten zenuen bakoitzean, marra bat jarri behar zenuen paperean, bakoitza bere izenaren azpian, ez? Eta, bueno, horrek ematen dizu ere aukera joateko ikusten zenbat alditan intervenitu duzun, zenbat alditan galdetu duzun, zenbatez, eta ikusten duzu, orekatu egin bartzarela, ez dakit. Nik niretzako klabeak bi aldetatik doaz, alde batetik espazioak ireki neska horiek sentitu dezaten hor gogoa, eta indarra daukatela horretarako, osea, konfiantza eman emakumeiei, eta bestalde batetik, rolloa moztu mutilei, con cariño, simpatia, baina gauzak argi esplikatuta, ez? Da, zuk okupatzen duzun lekua ezin du beste batek okupatu, lekua ez delako infinitoa, orduan hori horrela da. Bera, aipatzen dute orain komentari batean, LH-en, neskek mutilek orokorrean, baino sarriago hartzen dutela parte, eta haien irizpideak defendatzen dituzte biziki. Hori da, justo LH-en, ez? LH-ko, ez dakitzi mailatan, bigarren mailan edo azten dela nabaritzen jeitzia, hori. Ez da galderatxo bat, Jokin, den hezkuntzan lanketa egiteko libururen bat? Hor galduta nago, benetan. Egia da, lagun irakasle pilo bat dauzkat, eta beti harritzen nau, ze ondo daukaten kontrolatuta, adintarteak eta bakoitzaren, eta hor oso galduta nago. Bai dakit adibidez, bere garaian Gerard Colplanasek egin zuten, Sharon, bilatuko dut, segundu bat. Estela, Jokin datorren bitartean, hezkuntza sailetik sortu dute, ez dakit nola den, eskidetzagunea, ikasguneren barruan, eta hor, atala horretan badaude gizonduzeko programatik, bere garaian prestakuntza ematen zitulako ere bai irakaskuntzan, eta irakaskuntzatik sortutako materiala moldatu egin da hezkuntzako formatura, bizikasi programaren formatu horretara. Orduan, eskidetzagunean daukazu ezintzilikatuta. Bitartean, Jokin. Oso, ondo. Topatu dut. Dibujando el género deitzen da, apur bat gehiago jarriko diot. Egalese argitaletxeak atera zuen, eta da apur bat generoaren inguruko lanketa bat egiteko, baina oso ikuspegi errasetik idatzia dago, eta harritu nahuena, marrazkitxoekin, marrazkiak dira Maria Vidalenak, dira super guapoak marrazkiak. Eta harritu ninduen, bere garaian aurkeztu zuen liburu hau hemen Euskal Herrian, ekarri genuen magisteritzara, eta 2014an, uste dut, 2013, ez da liburu superberria. Baina uste dut web rekurso interesgarri badaukala ere bai horrekin lotuta, eta harritu ninduen funtzionatzen zuelako superondo 10 urteko jendearekin hitz egiteko eta 25 urteko jendearekin hitz egiteko ere, ez? Orduan, ez dakit lehen hezkuntzarako funtzionala den beraiekin lantzeko, baina agian funtzionala da irakasleok eztabaidatzeko tresna bezala erabiltzeko edo pentsatzeko tresna bezala, eta gero hori nola transmititu beraiei eta baina nire asko funtzionatu zidan bere ariketa horrek saiatzeko esplikatzen gauzak jakingo ez bazen ditu bezala. Eta orduan niri ireki zidan beste ate bat interesgarria zela ulertzen nituen gauza batzuk edo pentsatzen dituenak ulertzen dituela, horrela esplikatuta beste zalantza berri batzuk ireki zizkidatela, ez? Eta orduan, hor badago zera bat. Nik ikusi nuen hori, txiki-txikien lantzeko segurazki ez, baina erabili izan dut irakasleekin, lehen hezkuntzako irakasleekin, uste dut, tailer batean ez dakit, Bizkaiako ez dakit nun, eta oso ondo funtzionatu zuen, oso irekia dago, oso simpleki esplikatzen ditu gauzak,
eta aldi berean horrek ematen du aukera sakontzeko. Baina, bueno, hori bote prontoan hori buratzen zait, baina esaten dizuet ni oso galduta nagoela adin horretarako baliabidekin. Bai, bueno, azkenean ere bai, nahikoren prestakuntza, irakaslentzako prestakuntza egiten denean, hori gai orokorrak lantzen dira, eta nahi duguna da lortu pixka bat irakasleen hausnarketarako bide hori zabaltzea, ez azkenean, bueno. Hausnarketa pertsonala egiten duzunean, gero kolektiboki irakaskuntzan, hezkuntza komunitatean, sortik ere bai, bueno, ideiak sortzen dira, edo baliabideak edo, bueno, nahiko materialak ere daude hor zintzilikatuta nahi badituzue erabili. Eta badago azkeneko galdera bat, pribatutik bidali didate. Aipatu ditzakezu, galdera sumea, aipatu ditzakezu gaur egun maskulinitate hegemonikoa den maskulinitate hibridoaren ezaugarriak, mesedez? Bale, hor dago koska eta hor dago galdera. Osea, kapazak izango bagina hori bapatean esateko, pues irabazia geneukan zerua, baina ez da. Nik garbi ikusten dudana da, gutxienez, zalantzan jarri behar ditugula elementutako batzuk, ez? Eta indarkeriaren adibidez horietakoa da, uste dut gaur egungo maskulinitate hibrido horiek hain zuzen ere, adierazten digutela adibidez indarkeriarekin harreman nahiko berezia daukagula. Osea, oroar ulertzen dugula, edo gaur egun jada ulertzen dela indarkeria ez egoki bezala eta kasu batzutan tabu bat bezala ere bai, eta zentzu horretan indarkeriaren erabilera oso ezberdina egiten dugula, ez? Maila diskurtsiboan egiten duguna eta egunerokoan egiten duguna nahiko ezberdina da. Nik esango nuke oroar, eta hau ez da zertan ulertu behar gauza supernegatiboak bezala, baina esango nuke oroar maskulinitate hegemonikoa gaur egun askoz negoziatzaileagoa dela. Jakin beharko genuke esaten, negoziazio horren atzean dagoena den boterea galtzeko gaitasun bat, edo boterea beste erabatetara ulertzeko gaitasun bat, edo negoziazio gaitasun horren atzean izkutatzen den autu estrategiko bat, ez? Orduan hor, lehenengoan agian pozik egoteko moduan egongo ginateke, ze momentutan negoziatzen dugun gehiago, badakigulako gure ikuspegia ezin dela izan erdigunean dagoena, badakigulako lekua ematen, edo ze momentutan negoziatzen ari garen, besterik gabe badakigulako zuzen joango bagina ez genukela lortuko, eta negoziatuz agian lortzen dugula, ez? Orduan zentzu horretan, nik uste dut, bueno, berbalagoa dela, diskursiboagoa da, egungo maskulinitate hegemoniko hori, eta bueno, hori berriz diot, begiratu behar da, lekuan lekuko eta uste dut adin ezberdinetan, esparru sozial ezberdinetan oso ezberdin jokatzen duela. Hor dago koska hegemoniak horrela funtzionatzen duela, eta Euskal Herriko politikan hegemonikoa den zerbait, Andaluziara eraman eta ez du funtzionatuko, eta handik Italiara eta Italiatik Errusiara eta Errusiatik ez du funtzionatzen, ez? Orduan, pentsatu behar duguna da lekuan lekuko zer gertatzen ari den, ez? Ez dakit, goratzen dute LH-ko irakasle batek hitz egiten zidan adibidez hortaz, ez? Negoziazioaz, berak ikusten zuela ikasle mutilek nola negoziatzen zuten espazioa, adibidez, eskoletan, berak ez zuela horrelago goratzen bere haurtzarotik, baina ikusten zuela negoziazio maila asko handiagoa zegoela gaur egun, baina berak ikusten zuela oraindik ere patioaren espazioa adibidez, gizonek erabat okupatzen zutela, baina ez da indarkeriaren bidez, baizik eta negoziazioaren bidez. Orduan hor, interpretatu daiteke hori aurrera pauso bat bezala, edo erdizka emandako aurrera pauso bat bezala, edo, bueno, nahi dugun bezala, baina hori berez nik uste dut gertatzen ari dela, ez? Eta horrek zerikusia dauka egoeraren eraldaketa batekin, eta hori berez positiboa da, esan nahi dut, ja ezin badugu indarkeria erabili horrela eta diskursiboki justifikatu bere halakoan, pues bueno, hori da norbaitek lortu duelako hori aldatzea, ez? Eta hori positiboa da. Baina, karo, orain eman behar diogu buelta zer gelditu zaigun bidean, eta horretako zer den, zut esango trampa, baina zerretako, bai, trampa, zan daiteke. Zer den trampa, ez? Bale, eskerrik asko Jokin ez dago beste galderarik, beraz, inor botatzen ez badu, eta ordua errespetatuz amaitutzat emango dugu hitzaldia. Gogoratu jarraituko dugula, osea, nahikoren hitzaldiekin jarraituko dugula ja hirugarren hiruilekoan, aste santua eta gero,
Beraz bidaliko dizuegu datorrenean. Jokin, eskerrik asko. Zuei, mil esker eta Bai. ondo izan. Bai, egongo gara. Bai. Bai, Gero arte. gero arte.